Ametsan atala geldituko litzake lantzeke, ametsak, bai eguneko ametsak, helburuk edo dakazkion ametsak, gure desioak edo, eta baitare gaueko ametsak. Ze gau ez, gure inkontzientiak guri gauz asko esanaz egoten da. Beste atal bat eskainiko jogu honei, bai eguneko guri eta bai gaueko guri. Gauekua neurri handi batin gestaltan oinarritua, edo martziarran elkarrizketan baita ere. Arketipuk ez dugu jarraituko, eta arrazoia nahiko sinplia da. Kontzientzia aldaketa bat egon du da, ez du zentzuik, lehengo frekuentziko kontukin seitzia atzeapena litzake. Kontzientzia aldaketak, teknika berriak.